sari hau jasotzeak suposatu dit olako rekonozimentu esango nuke orokor bat. Ez dakit, talde literarioaz gai, baitaren bitala, ez? Eta pentsatu dut, bai, oso modu egokia sentitu dutela nire bizitzan, rekonozimentu hau, sentitu dut eskularru bat bezala, nire tamainokoa. Ikusita, pixkat bai dozentzia, bizitza, balio pertsonala, literatura aldetikan egindako lana. Figura importante bat izan da, guztiontzat, eta bai literaturan eta bai kulturalki, ez? Ja, pertsona importante bada, eta orduan gaur egun premio hauek ematea edo sari hauek ematea oso pozgarri izan da familiarentzat, bai. Oso erabat merezitakoa dela iruditzen zait, idazle handi baten aurrean gaudelako eta euskal literaturan egin duen ibilbidea erabat ezoikoa eta aipatzekoa delako. Azpimarratuko nuke, bere idazle handi guztiak duten ambizio poetiko eta estetikoa, eta bere obra etengabe teorikoki hausnartzeko egin duen ahalegina. Euskal Herriko Unibertsitateko lankide izan dugu, kolega, argitaratu ditu urtetan literaturari buruzko liburuak, saioak azken urte hauetan. Ni hasi nintzenean ikastola zea, 1964an etorrela, gure ikasleak ez ukaten libururik, ez zertxore idatzia. Ni hasi nintzen pentsatzen nire literaturzaletasuna edo jarri nezakela pixkat horren zerbitzura. Aurkitu nintzen nire referentzia literarioekin idazteko garaian. Oso nahiko misoginoak dira batzuk edo rol estereotipatuak dituzte. Ioldi liburuarekin eta sortu zitzaidan kezka eta interesa izan zen, benetan neskatoen hitza edo emakumeen hitza bilatu behar genula. Bere obran ezaugarriak, labur esateko batetik, da xamurtasunaren estetika, emozioen gramatika. Ustez, simple adieraziz, emozio handi horiek. Ados? Hori da Mariasun Landaren estetika. Oso ondo hautatutako hitzak, xamurtasuna, laburtasuna, gauza bat erakutsi digu, Mariasunek, eta da aurre eta gazte literaturan eta aurrek eta gazteek emozio sakonenak bizi ditzaketela. Serioenak, horregatik bakardadea da, askotan azaltzen den ezaugarria Joldin, bakarrik daude. Eta orduan literaturak ze ahalbidetzen digu, askatzea. Kasu honetan ni feminista sentitu naiz beti, emakumeen aldeko borroketan pixka parte hartu izan dut, eta kontuatu gabe ateratzen zitzaizkidan olako sensibilizazio moduko narrazioak eta neskak. Ez aidalako gehiagik gustatzen esaten didatenean edo pensatzen dutenean, feminista batek idazten ditu aurrentzako ipui hau. Ez, idazle batek idazten du. Beste gauza bada, idazle hori feminista badala. Bere kasuan, dauka ibilbide eta trajektoria bat, ez bakarrik koherentea baizik publikoa eta asko argitaratu du. 70etan, 80etan, anaitasunan, argian, artikulu mordo bat ikuspuntu eta garaiko feminismoaz. Ugari idatzi du, bereziki 78ko maiatzaren ostean Simone de Beauvoirren lanek edo kardinal edo besteren lanek bere obran eta bere ideologian ze eragin izan duten. Bai, nire ipui asko itzuliak izan dira hizkuntza askotara. Batzuk oso hizkuntza berezietara. Ez dakit, demago korearrara, arabierrera. Eta egia da, atzera behiratzen detenean, txafantasmari zor dio dela nola baiteko momentu hortako, eta txafantasma zen, nik gehiegi jakin gabe eta izenare jakin gabe gero katalogatu egin dute Euskal Haur Literaturaren modernitatearen hastapenak. Bueno, Mariasun, zorionak, kolorintxu, badakizu nire ustez zure ilapaintzailea, munduko ilapaintzailerik zoriontzuena izan behar duela, eta bihotzez dinotzut, Madame Landaren landan, 1000 kolore parrandan. Zorionik beroenak eta eskerrik asko, maistra eta
aizpa nagusia izateagatik. Zorionak, Mariasun, mereziak maistra, bai umeentzako eta bai literaturan maistra izan zarelako eta erreferente bat. Eskerrik asko, Mariasun. Plazera izan da bidea zurekin ibiltzea. Momentu grisak, momentu eskaxeak tokatu zaizkigu eta hala ere aur literaturak eman digu amesteko doaina. Benetan behonde izula eta mila esker eta esker bat gehiago. Bakizu fan amorratua naizela, irakurtzen zaitu dela betidanik, maite ditu dela zure liburuak, eta, izugarri pozik nago, zer esango dizut, zorionak eta ospa dezagun.